Ni hasi nintzen momentuan, hau da, bertso eskolan, gehiengoa neskak ginen, 16-tik 14 uste dut. Eta gero, alderantzizkoa izan gertatu zen, ez? Nik jarraitu nun, eta gainontzekoak nire inguruan, orain dela oso gutxi arte gizonezkoak izan dira. Oso kuestionatu izan da, mediokridadea emakumeengan, plaza hartzeko ausardia hortan, ez da eredurik ere izan, ridikulu egiteko eskubidea ere denuna behar lukena, ez? Neurritxo batean, baina esan ez da berdin partekatua izan. Zenbait girotan ere eroso sentitzea ez da agian erraza izan, giro batean arrot sentitu bazara edo ez bazara sentitu erabat onartua edo bultzatua edo zalantzan jarri bazaituzte edo zure ahotsa bakarrik aipatu badute saio osotik egin duzun ekarpen on bakar bezala txikituz joan baldin bada zen ekarren autoestima txiki hori, zaila da, ez? Oso perfekzionista izan naiz beti, baina bertxotan igual bizitzako gauza guztietan, baina gutxiago. Horrek agian nire alde asko esaten, baina gozamenarekin asko lotu dut bertsoa eta askatu nahu. Hori zure alde da, bertsotan, hori Amorizak esan zuen, bertsotan asko jarduteko gutxi pentsatu behar du. Eta, egunero baldin bazabiltza eta egunero etxera bueltan zure imperfekzioengatik zeure burua fustigatzen badezu, ez du merezi, ez da gozamen gutxi dago eta sufrimentu asko.